Jaun-Andreok. Arlotez da, Uraitz eta ni, Ruben, badaukagun proiektu bat, marrazki bizidunak egiteko, helduentzako edo gazteentzako marrazki bizidunak. Eta, bueno, funtsean dagoena da, gu bi arlote garela, ezagutu ginen orain dela urte batzuk, Gasteizko ostegun nahietan, nahiz eta bio gasteiztarrak izan. Orduan gure Gasteizen bertan ginen arlote. Nahi genuen, ezagutu gineneko sasoia trasladatu marrazki bizidun batzuetara. Musika talde bat da, de arlotez. Eta pixka kokatzen da, guk ezagutu genuen Gasteiz eta Euskal Herri hartan. Jorratzen da pizkat, hango inquietudeak edo ez dakit nozaten den, baina, sexualitatea, bere borrokak, nola ikusten dute bakoitza, personajei bakoitza bere munduan, eta nola pizkanaka, hori, talde bat osatzen dute, eta bere arazoak, eta nola konpondu. Sei ikusten zauz bizota? Ebaitu, marrazki bizidun berri batzuk. Marrazki bizidunak, eta euskaraz, zer dira, baten, eta behirun amaitu. Gu pentsatzeko indarra dakala, teknikokin ikuste ondo indadola eta politxa digela, indarra batez ere dago traman, historiotxoetan, musikan, pixka bat ideian, gehiago ideian, pentsatu dugu gainera euskaraz jorratu gabeko arloa dala, egin dira marrazki bizidunak, baina gazte perspektiba batetik edo eta pixka bat gertuko izkera batekin eta ez da asko jokatu. Beraien kantak joko dituztela ataletan. Eta hori dira, Uraitzek eta biok lehenagotik kanta batzuk eginda baneuzkan eta beste batzuk sortzen ari gara propio talde honentzako. Dirurik ez genekan, finanziazio kolektiboaren bidez dirua lortzea, finanziazioa lortzea, eta baita ere bide batez konpartitzea gure proiektua jentearekin. Bilatzea finanziazio kolektibo horren beharra, aitzaki gisa jartzea jentearekin gure proiektua konpartitzeko, eta baita ere ideia, kritika, gutunak, kantak edo zer gauza jasotzeko. Orain asmatu dute palabro hori, crowdfunding, aski ezaguna zen kontzeptu bat izendatzeko. Gertatzen da, crowdfundinga lantzen duten web orrialdeak, tresna ona direla. Lortzen duzu jende pila baten gana iristea eta ematen diozu jenteari aukera gustoko duten kultur proiektu bat babesteko, diru kantitate batzuentzako gutxi, beste batzuentzako asko izango da. Egunen batian bertsolaio izango naiz.